las 8, o no, 8:30, tengo la hora de la comisión. Bueno, egun on guztioi, damos comienzo al Consejo Rector de Cultura y Música de abril. Bueno, hoy me toca ejercer de presidenta de este Consejo Rector del Organismo Autónomo de Derecho y Cultura, ya que la presidenta habitual no puede asistir. Y bueno, pues espero que vaya todo bien. Lo voy a intentar por lo menos de mi parte. Si os parece, empezamos con el orden del día. El primer punto del orden del día da aurreko batzorde bileraren aktaren onarpena. Puntu honetan norbaitek zerbait esan nahi du? Ez? Orduan onartutzat ematen dugu eta hurrengo bi puntura pasatuko gara. Esaten dut irakurriko ditut 18. Getxoko Kulturetxea erakunde autonomoaren 2024ko ekitaldiari dagokion urteko kontuaren berri emotea eta 19. puntua Getxoko Andres Isasi Musika Eskola erakunde autonomoaren 2024ko ekitaldiari dagokion urteko kontuaren berri emotea. Bi puntu horiek 2024ko ekitaldiko kontua ematea dira, bai kultur etxearena eta baita ere Andres Isasi Musika Eskolarena. Urtero egiten dugun izapide bat da, kontuak udal zerbitzu teknikoak prestatu dituzte eta dagoeneko bidali dizkizuegu kontseilu errektorearen deialdiarekin batera. Hemen, pertsonaren bat, talderen bat, dokumentazioaren agertzen den informazioarekin galderaren bat baldin badaukazue, bota ezazue, eta bueno, saiatuko gara erantzuten. Edo, bai? Baten bat kalderarik? Ez dago, orduan hurrengo puntura pasatuko gara. 20. puntua. Barkatu? Kriak erami, bale. 20. puntua lehendakari Andrearen informazioa. 20.1. Datos de programación, programazio datuak. Bueno, puntu honetan, bidali dizkizuegu baita ere informazioa, 2025ko martxotik apirilaren hasierara arte egindako jardueraren kultura programazioari buruzko informazioa izan dozue. Eskaintza askotarikoa izan da, publiko guztiari zuzenduta izan da, sinema, antzerkia, opera, kontzertuak, familia ikuskizunak, tailerrak, erakusketak eta denetarik. Izan dozue programazioa, pasadan hilabetekoa. Galderarik? Baldin ez badago, beste puntura, 20.2. Programazioaren aurrerapena. Era berean, lehenengo puntua izan da egindakoa, eta orain izango da, egingo doguna urrengo hilean. 2025ko maiatzarako kultur programazioari buruzko informazioa. Agenda zabala eta askotarikoa da, bestea beste sinema daukagu, antzerkiaz, zarzuela, dantza, kontzertuak, maila zikloa, kaleko jarduerak, aurrentzako eta familientzako ikuskizunak, liburu aurkezpena, poesia, ipuinak denetarik. Así que informazioa jaso dozue, kalderari badaukazue. Eta programak egia da, Xavier reparando ditu lehen, bai? No hay preguntas, entonces. Venga, pues siguiente punto, 20, convocatoria Juana Vizcarra. Bueno, la convocatoria Juana Vizcarra está dirigida al sector profesional de las artes escénicas, teatro, danza, circo. Se trata de una residencia de creación que busca promover la producción escénica y el vínculo con la ciudadanía. La propuesta consiste en una estancia de 4 semanas en Getxo. En particular, esta convocatoria que se abre este 2025 será del 23 de agosto al 19 de septiembre, en la que la compañía seleccionada desarrolla una obra escénica que ya tienen pensada, pero aún en una fase de montaje. Durante este tiempo trabajan también con colectivos del municipio, integrando la mediación cultural con el proceso creativo. El proyecto finaliza con un ensayo general abierto y con 2 preestrenos públicos que se realizarán en el Centro de Musiquebarri, que es también el espacio que van a utilizar como residencia y como creación.
Esta residencia se diferencia de otras que también tenemos en que la obra no se concibe desde cero, o sea, no empieza desde cero a crearse, sino que las compañías seleccionadas ya tienen un proyecto desarrollado que terminan de montar técnicamente en Getxo, ¿vale? Incorporando también, pues eso que hemos dicho, del contraste público-local. Es la quinta edición que se saca de este programa con una dotación de 10.500 euros y las solicitudes se podrán presentar online durante el mes siguiente a la publicación en el BOP. ¿Preguntas? Bai, badago. Venga, aurrera, Ibon. Zergaitik soilik online bitartez? Perdón? Esan duzu, eskabideak online egin daitezkela. Erantzuten duzu mesedez, Eskabideak egin ditzakete bai enpresek edo bai pertsona fisikoak. Berez galdera da, eta gainera hau, eztabaida hau, badatorrotzetik, zergaitik online bidez soilik. Badakizu hor 2015ko prozedura administratibo orokorreko legeak esartzen duela herritarrekin lehen etsi behar dugula, bai, harreman telematikoa. Eta orduan kasu horretan irizpide horri jarraitu diogu, iaz arte deialdi hau bakarrik pertsona juridiko eta enpresentzako izan da, eta alde horretatik argi zegoen kasu horretan prozedura eta harremana telematikoa izan behar zela. Aurten moldatu egin dugu, eta orduan autonomoak ere sartu ditugu deialdian, azkenen urteetan ikusi dugulako proposamen asko jaso izan ditugula egitura enpresarial finko batez, baina autonomoetan alta emanda zeuden pertsonen partetik. Orduan, oraingoz, gure kasuan deialdi denetan harreman telematikoa mantentzen dugu arau horri jarraiki, argi dago, kasu honetan zehaztuko dut, legea ere bete egiten dugula. Etortzen baldin bazaigu pertsona fisiko bat adierazi zailtasunak dituela edo ezina daukala eskaera egiteko eta bestela egin behar duela, kasu horretan gure jendaurreko arretaguneetan habilitatu egiten du han lanean ari den pertsona eta pertsona horrek erregistroan sarbidea ematen dio eskaerari. Nik ez dut irakurri indik, deialdia mugatuta dagoen edo persona fisiko autonomo eman gabe, izena eman dezaken deialdi horretan suposatzen du baiet, izena netzakela. Zentzu horretan, 2015ko lege horrek ez du esaten pertsona fisiko horrek demostratu behar duela inolako ezgaitasunik edo zailtasunik daukala online bidez tramiteak egiteko, baizik eta administrazioa bermatu behar duela hori. Eta hau da izan dugun, eztabaida idazkariari eskatu zaio bere momentuan eskatu zitzaion txostena, eta gauzak argibi eta garbi geratu ziren, hau da, pertsona fisikoak eskubide osoa daukate, administrazioarekin harremanetan jartzeko aurrez aurre. Eta hori, baimendu ez barkatu, bermatu behar da deialdi guztietan. Eta zentzu horretan, enpresei zuzentzen baldin bazaie diru laguntzak orduan enpresek online bidez egin berritu dena. Baina pertsona fisikoek egin baditzakete eta hori legez egin dezakete aurrez aurre. Eta guk eskatuko genuke hori bermatzea baita diru laguntza hoetan. Edo beka hoetan. Nik ondo iruditzen bazaizu apuntatzen dut hau eta kontsulta egingo dugu, nik enekien bestelako eztabaidarik izan duzuenik beste foro batzuetan, guk hain zuzen ere udalidazkariarekin batera jasotako irizpidea landu dugu eta lehen etxi egiten dugu gure deialdietan, eta hala da guztietan harreman telematikoa prozedura horri jarraiki. Baina, galdetuko dut ea berrikuntzarik dagoen ikuspegi horretatik. Decía el punto 20.4 de becas de residencia Getxo Arte 2025. La convocatoria de Getxo Arte está dirigida al sector profesional de las artes visuales y plásticas, con el objetivo de promover la investigación artística contemporánea en conexión con el contexto social y cultural del municipio. En esta edición se otorgan 3 becas de residencia durante 5 semanas de duración. En esta en particular, en esta convocatoria, será desde el 2 de junio hasta el 7 de julio del 2025. Y las 3 becas están dotadas, cada una de ellas, con un importe de 5.000 euros.
Durante ese tiempo, las personas seleccionadas desarrollan una línea de investigación artística, en este caso será en Romo Kultura Etxea, trabajando con los colectivos de Getxo y explorando temas con enfoque social. Una de las principales novedades de este año es que al finalizar esa residencia, cada artista debe presentar una propuesta expositiva real y estructurada. Y de entre esas 3 propuestas se va a seleccionar una en la que también recibirá una ayuda adicional de 10.000 euros para su producción. Y entonces esa que será seleccionada, que habrá recibido esa ayuda adicional para la producción, tendrá la parte expositiva que se inaugurará en la Romo Kultura Etxea también del 3 de noviembre hasta el 30 de noviembre en la sala principal de la Romo en el marco festival de Getxo Arte. ¿Preguntas? Aurrekoari jarraituz. Bai. Eskaria online ala horrez aurre egin daiteke kasu honetan baita ere. Ze ez dago garbi. Ez, nik irakurri dut entxeta estartzen dut, se puede descargar el formulario, suposatzen dut horrez aurre egin daitekeela baita ere. Vale, bat dut ikusi, vale. Eskerrik asko. Vale. Si no hay más preguntas, pasamos al último punto. 20.5, la matriculación de la Escuela de Música. Bueno, aquí informaros que el 11 de marzo, o sea, el pasado mes, se informará a todas las familias del alumnado de la matrícula para el curso 2025-2026 y recibirán la propuesta. El alumnado que matricula para el curso 2025-2026 se realizará de oficio y recibirán la propuesta por correo han recibido la propuesta por correo electrónico. El 20 de marzo se contactó con las familias del alumnado que comienzan instrumento por primera vez, ofreciéndoles jornadas de puertas abiertas para los instrumentos que desean promocionar, y se les comunicó que el próximo 30 de abril se enviará la información sobre las plazas disponibles por cada especialidad. Tras ello se abrirá un plazo para elegir el instrumento y, si fuera necesario, pues si hay más demandas que plazas, pues se realizará un sorteo. El 27 de marzo se envió la propuesta de matrícula personalizada con el plazo hasta el 13 de abril, o sea que ya, sí, hasta el viernes pasado o hasta el domingo pasado, ¿no?, para realizar los cambios necesarios de altas, bajas o lo que fuera. Y en el próximo Consejo Rector de mayo pues se os presentarán los datos definitivos y el cuadro resumen con los resultados de la matrícula, porque en este momento no disponemos de estos datos. Vale, Ibon. Bai, galdera bat. Zozketa aipatu duzu, zozketa hori ematen da musika tresna batean dauden eskari guztiekin, ala soilik lehen aldiz musika tresna horretan hurbiltzen direnekin. Sari mesedez. Araudi zehatz badago kasu horretarako musika instrumentuaren arabera, eta zozketa jendaurrean egiten da, eta orduan egiten da lehenengo aldiz eskatu dutenekin. Jadanik hori da, orain, ondo azaldu duen moduan Janirek, barne matrikulazioa egiten da. Orduan, orain, epe honetan, apirilaren 13 arte ikasleek eukidute aukera, zehazteko dauden instrumentuan jarraitu nahi duten. Hor dago momentua, norbaitek aldatu nahiko balu instrumentua, imaginatu lehenengo urtean probatu du pianoa, eta ez zaio bat ere gustatu. Eta orduan orain aldatu nahi du, eta instrumentua hartu nahi du txirula. Bai? Orduan aldaketa hori egiten du, orain berretsi egiten da, eta txirulan ez balego azkileku zozketa egin behar da. Bai, lehenengoekin. Baina jadanik esleitua badauka instrumentua, gogoratu, instrumentu horretan geratzen da, gehienez 12 urtez. 12 urtez? Bai. La madre, Dios. Baina hori da barne araudian zehaztuta dagoena, 6 maila dira egin behar direnak musika eskola barruan, edo dagoen prozedura, eta hezkuntza ikuspegitik aurre ikusita dago zailtasun handiak eukiko lituzken ikasle batek gehienez denbora bikoitza beharko lukela urte bakoitza egiteko. Orduan horren ondorioz gehienezko epea 12 urtekoa da. Eta 12 urtetatik aurrera, inkluso araudiak zehazten du, baldintza berezi eta ezoikoak baleude argudiatzeko pertsona horrek jarraitu alduela, eta plazak orduan geratuko litzatekela.
Araudi hori da gurea, Bai, musika eskolakoa, bai. Baina ez da musika eskola orokorrean. Ez dago musika eskolen araudi orokor bat, hori da, hor dago iazko dekretu bat musika eskolen funtzionamendua arautzen duena, eta dekretu horrek zehazten du musika eskola bakoitzak bere araudia eduki behar duela. Gureak eguneratu egin behar du bere araudia, dekretu hori iazkoa da, eta dekretu horrek aldaketa batzuk eskatzen ditu. Epea daukagu urte honetako abenduaren 31 arte. Baina gaur egun indarrean dagoena esan bezala da, sartuta dauden ikasleen artean instrumentu aukerak eta egin behar dutenean, lehenengo aldiz aukeratzen dutenen artean, plazak badaude denentzat, ez dago sosketarik. Ez badago plazarik denentzat, orduan sosketa egiten da. Baina horiek dira lehenengoz aukeratu dutenak. Ikasle batek jadanik instrumentu bat aukeratuta badauka, ulertzen duena funtzionamendu araudiak da, ikasle horrek bere itinerario osoa egingo duela instrumentu horri lotuta. Vale, hori bidali dezakezu, ez? Ez, igual egongo da... Bai, hori bidaltzen, bai, besterik ez. Vale. Esan bezala, aldatu egin behar dugu, Osa, bidaliko dizuet gaur egun indarrean dagoena. Baina iazko dekretuak eskatzen ditu aldaketak, eta orduan berri bat ere egingo dugu. Vale, besterik ez badago, pasatuko gara galde eta eskaerak, eta hemen daukagu Elkarrekin Podemoseko egindako galdera idatziz. Aurrera, Xabier, aldosunean, mesedez? Bai, eskerrik asko. Bien, en el pleno de julio de 2023 solicitamos la instalación de unos módulos de baños públicos en las fiestas del Puerto Viejo para disponer de aseos más seguros y limpios. Por otro lado, recientemente se ha iniciado el expediente para la adjudicación del suministro e instalación de evacuatorios públicos en Telleche, Puerto Viejo y Santana. Ante estas novedades queremos preguntar, para el Puerto Viejo, ¿la instalación del aseo fijo implicará la eliminación o cambio del módulo de aseos que se ubica durante la celebración de fiestas? ¿Dónde se ubicará? ¿Se ha previsto la posibilidad de instalar más aseos portátiles o módulos, puesto que son claramente insuficientes? ¿Sigo leyendo o vamos por partes? Sí. Para el resto de fiestas, ¿qué zonas de fiestas se han identificado como factibles para la instalación de módulos? ¿En cuáles harán falta obras y cuál es la planificación de las mismas? Respecto a los aseos fijos, ¿dónde se ubicarán los baños de Telleche y Santana? ¿Qué plazos se manejan para la instalación de los 3 evacuatorios públicos? Registramos la misma pregunta en la Comisión de Territorio. Sí, efectivamente está registrada la misma pregunta en la Comisión de Territorio. Son los baños y de por fiesta, eso, los baños de... Entonces no sabía muy bien dónde... Por eso la parte C esa te la contestaré mañana en la Comisión de Territorio, si te parece. Respecto a las otras preguntas, bueno, pues a la instalación de baños en fiestas, la colocación de los baños durante las fiestas no depende de decisiones discrecionales, sino que depende de lo que nos indique o lo que indique el informe de Protección Civil, según los criterios establecidos por la Ley de Juegos y Espectáculos. Si Protección Civil determina que hay que instalar un número X de aseos, se colocarán eso que nos indique el informe de Protección Civil cuando se haga el informe de los eventos que se vayan a producir en la calle o que se vayan a celebrar en la calle. Y, por supuesto, que la futura instalación de baños fijos en el Puerto Viejo, en Portusarra, no va a sustituir de ninguna manera los módulos durante los eventos festivos. Sí. ¿Tienes más preguntas? O sea, cuando hablo de módulos hablo de las cabinas grandes, no de los iglús estos de obras. No sé si estamos hablando en los mismos términos o no. Yo aquí lo que entiendo la pregunta es que estás preguntando si las instalaciones que ponemos fijas desde el Departamento de Infraestructuras en la vía pública como aseos públicos van a sustituir a los aseos que se pondrán para hechos puntuales, eventos en la calle. No, no exactamente. No es eso. O sea, mencionaba la moción del Pleno de 2023, de julio de 2023, porque ahí debatimos algo que se está haciendo en las fiestas del Puerto Viejo y proponíamos también que se trasladara a las otras fiestas, que es
son esas cabinas así grandes, Sí, con varios baños claro, dentro. sí, sí, sí. O sea, no son los cubículos estos de obra. Los químicos, eso se llaman los baños químicos. los Es químicos para no, evitar los vale. baños químicos, efectivamente. También desde el área de infraestructuras se ha preparado los servicios de abastecimiento para el agua Sí. y de Eléctrico, suministro eléctrico y también el enganche de aguas fecales para la colocación de los módulos esos que parecen contenedores de obra, ¿no? Vale. Sí, eso es. Los de- Entonces, en Puerto Viejo... Entonces ahí se han puesto en el Puerto Viejo, se puso también el año pasado en Andramari, recuerdo, en Telleche también, Ah, vale, en eso Telleche en la zona de San Nicolás, ¿no? Sí, al lado de Telepixa. Sí, sí me conozco las obras. Y en Romo. Entonces están puestos las instalaciones, pero son para poner y quitar, enchufar a los servicios, a las redes de servicio y volver a quitar. Vale, es que la última vez que pregunté se me dijo que en algunos sitios estaba estudiando la posibilidad, que igual había que hacer algunas intervenciones y para saber... Se han hecho en todos los recintos, se han hechos, realizado. Sí, y para estas fiestas ya para estas fiestas, para las anteriores ya los tuvimos. Vale, de acuerdo. Vale, y la de los aseos fijos, eso en territorio me respondes. Mañana te digo en dónde De va a acuerdo. ser, en Telleche y en Puerto Viejo y en... De acuerdo. Vale. Bien, segunda pregunta. En junio de 2024 pedimos mejor accesibilidad en las fiestas populares de Guecho. Para ello llevamos a pleno una propuesta que fue aprobada donde se pedía al ayuntamiento que habilite una zona reservada para que las personas con discapacidad tengan una mejor visibilidad en este tipo de eventos. Asimismo, solicitamos que la información sobre medidas y servicios accesibles se difunda de forma clara, sencilla y comprensible a través de diferentes canales. ¿Qué avances han podido realizar con la mejora de la accesibilidad de las fiestas? ¿Qué facilidades se van a dar a las comisiones para cumplir con esta novedad? Vale, pues bueno, para avanzar en esta materia, desde Derecho Cultura ha introducido que en la convocatoria ya de este año hay una novedad, ¿no? Y es que se les solicita a cada comisión de fiestas que indique en qué grado es accesible cada una de las actividades que van a proponer programar en su programa festivo. Y así lo que hacemos es, de alguna manera, un autodiagnóstico incluso, ¿no? En base a esa información de que nos vayan a trasladar, el aula de cultura podrá proponer medidas concretas de mejora, con especial atención, por ejemplo, en los conciertos, como se viene dando, porque hay dificultades, ¿no? Ahí se han detectado más dificultades pues, en esos eventos, ¿no? E incluso para apoyar estas mejoras, desde el aula de cultura también se ha reservado una partida de 5.000 euros destinada a actuaciones varias para pues, diferentes medidas o instalaciones que haya que hacer y para que las personas con movilidad reducida en grandes conciertos pues, o otros eventos pues, no tengan dificultades. Vale, esa partida de 5.000 euros es general para todas las fiestas. Sí, es general para todas las fiestas. Vale, y cubrirá las medidas que la propia aula de cultura proponga para los recintos festivos o cómo funciona. Yo creo que es al revés, ¿no? O sea, primero es la comisión de fiestas quien programa y ahí ya se le ha puesto una novedad dentro de esa solicitud que tienen que hacer, que vean en qué medida es accesible el evento que quieren programar. Vale, sí. Y entonces cuando recibamos esa información, sabía a ver si me explico. Cuando recibamos esa información se verá si el evento cumple o no con la accesibilidad o con la facilidad para esas personas pues, que tengan movilidad reducida. Entonces, en caso de no, pues nosotros guardamos esa partida para mejorar, para añadir las acciones que haya que hacer. De acuerdo, gracias. Vale. Honekin lotuta. Bai. A ber, gure ikuspuntutik jai batzordek nahiko lan egiten dutela, Bai. lan gehiago berai eskatzeko. Eta ez dakigun oraino jai batzordeak gai diren jakiteko aurreikusitako edo egindako programazioa irisgarria den ala ez den. Ez daukate horretarako gaitasun teknikorik. Eta irisgarritasuna neurtuta dagoera hainbat gaietan. Karo, kasu honetan ari gara irisgarritasunaren inguruan hitz egiten mugikortasunari buruz, baina irisgarritasuna beste ikuspegi batzuk ere izan ditzake, eta zentzu horretan noraino sartzen gara. Orduan, gure ustez,
jokabidea kontrako izan barko litzateke. Hau da, udalak aztertu barko litzateke, eta udalak badauka tresnak azterketa hori itxeko, batez be, aurreko urteetatik eginiko programen inguruan, aurkeztu barko litzateke, ze irisgarritasun neurriak ezarri daitezke jai batzordek antolatzen dituzten ekitaldietan orokortasun batean, eta horiek gauzatu. Baina, karo, jai batzordei eskatzen diegu, beste eskari bat, beraiek esan dezaten, antolatu dituzten ekitaldi bakoitzean, zein irisgarritasun maila izan dezaketen ekitaldi horiek, hori izan behar dute, eta gero zuek emango duzuet diru laguntza bat, edo 5.000 euroko diru laguntzari, jai batzordek ere irisgarritasun hori bermatu dezaten, txarto ez badutu lertzen, edo ez badutu lertu, iruditzen zaigu pixkat, udalak badaukala ardura bat, eta ardura hori kasu horretan ezin dela jarri jai batzordeen esku. Hau da, kontrako jokabidea eskatuko genuke guk. Hau da, udalak esan diezaiela jai batzordei zer egin dezaketen ekitaldi batzuetan, kanpotik ikusita, baina ezinezkoa izango da ekitaldi guztietan irisgarritasuna bermatu. Esto es de perogrullo. Orduan, egin barko litzatekeena da, aztertu zeintzu diren ekitaldiak, eta plangintza bat egin, epe batean, bat, 2, 3, 4, 5 urte ez dakizen bat, irisgarritasun hori hobetzen joateko eta gauzatzeko, baina ekitaldiak irisgarriak diren eta ze irisgarritasun maila daukaten, esatea jai batzordeen esku... Ez dugu esan hori, Nik hori ez dut esan nolan. Nik ulertu dizuet, jai batzordek esan behar dutela, antolatu dituzten, eskatu diezuela, esatea, antolatu dituzten ekitaldean, ze irisgarritasun maila daukatela. Grado de accesibilidad nik ez dut ez? Nahi baduzu zehazteko, eta webunean publikoa da, deialdian jasota dago. Eskatzen zaie 3 galderari erantzuteko, eta da, ekitaldi hau irisgarria da, zuk oso ondo aipatu duzun moduan, irisgarritasunak 9 jarduera ere muditu. Inongo momentutan ezin dugu planteatu jai batzordei urte batetik bestera 9 ere mutan irisgarri bihurtzea eskaintzaren 100%. 3 zentratu gara, ikusgaitasuna, entzungaitasuna eta irisgarritasun fisikoa. 3 horiek jarri dizkiegu bakarrik. Esateko, ekitaldi hau, eta efektibamente lehenengo eskatuko diegu bereiei, gogorarazi behar dudalako, jaien sustatzaile eta antolatzaileak jai batzordeak dira, eta berdintasunarekin eduki dugun esperientzia berdinetik, guk proposamenak egiten dizkiegu, tresnak, baina jai batzorde bakoitza oso momentu desberdinean dago. Badaude jai batzorde batzuk irisgarritasuna jadanik sartu dutela modu nahiko honean pizkanaka beraien ekimenetan, jetxialdietan edo bajadetan badaukate esparru bat geldituta, momentu jakin batzuk zaratarik gabe entzumen arazoak dituzten pertsonentzat irisgarria izan dadin hori, baina egia da asko dagoela egiteko. Orduan, gure asmoa da lehenik eta behin, eta hau azaldu genien 2024ko azaroaren 27an beraiekin egin genuen bileran, bai? Eta azaldu genien, da esan genien irisgarritasuna lantzen hasi behar gara, eta horretarako, ez bakarrik udalaren ekimena delako, baizik eta errege dekretu batek ere sustatuko duelako. Orduan, lehenengo, autodiagnostiko hori egingo dugu, eta aurten oso ondo esan duen moduan presidente andereak, irisgarritasun fisikoaren bermean zentratuko gara. Zergatik, agian ez bakarrik errege dekretu berriak, baizik eta 2007ko araudiak ere irisgarritasun fisikoa jadanik sustatzen zuelako. Orduan, badaukagu esparru hori. Gure asmoa da, jasotzen ditugunean proposamen zehatzak, hor egin dezakegulan, da horrain zuzen ere egingo duguna da, errepasatu kontzertuak eta ekimen handiak, eta Getxo Kulturak bere ekimenetan egiten duen moduan, tarimak jarri egingo dizkiegu, ez diegu diru laguntza gehigarririk emango. Egingo duguna izango da, begira, aztertu dugu zuen programa, eta iruditzen zaigu, irisgarritasuna hobetzeko, hemen eta hemen, tarimak gehituko ditugu, edo neurri hauek ezarriko ditugu. Eta hori izango da, aurtengo planerako eginda daukaguna. 5.000 euroko aurrekontuaren estimazioa, hain zuzen ere eginda dago, iazko programa errepasatu genuen, ikusi genuen zein kontzertutan eta ekitaldi handietan etzegoen irisgarritasun fisikoa guztiz bermatuta, eskatu genituen aurrekontuak jakiteko tarimak
jartzea ze aurrekontu izango zuen, eta hortik atera genuen zifra hori. Lehenengo pauso aurten, eta horretan bat nator, hau da, jai batzordeekin, gainera, irisgarritasuna garrantzitsua da, baina berdintasunean lanean ari gara ere, aipatu genuen irizpide fiskalekin ere, tiket bairekin datorren urtean datorrelako formazio bat eman berri diegu, eta lan esparru pila bat daude aldi berean. Orduan, irisgarritasunean emango ditugun pausoak horiek dira. Deialdian sartuta dago, ikus dezakezue, eranskinetan txertatuta dago Janirek azaldu duena. 45 egun lehenago jasoko ditugu dokumentu horiek, deialdiak ala zehazten duelako, eta hor egingo diegu proposamen zehatza hori aztertuta, esan jai honetan, edo egun honetan, tarima jarriko dugu. Hemen jarriko dugu. Eta bereiek jakina onartu egin beharko dute. Ulertzen dugu ondo bidean onartu egingo dutela, baina gogoratu eta berriz horregatik esaten dut, guk proposatu egingo digulako, ez dagolako derrigortasun legalik, argi esango dut, guk ezin ditugu derrigortu hori egitera, baina ulertzen dugu herritarren hobe beharrez den zerbait begionez ikusiko dutela. Bale, dena den hausnarketa bat. Herri ekimena itotzeko edo debekatzeko bide asko daude. Bat izan daiteke debeku zuzena, eta beste bat izan daiteke beharrak bata bestearen gainean jartzea herri ekimen den zerbaiti. Eta batzutan ere agian horren inguruko hausnarketa egin beharko litzateke administrazioen partetik. Modu asko daude herri ekimena itotzeko edo herri ekimenean dagoen jendea asetzeko edo aspertzeko. Soilik hausnarketa bezala. Bueno, besterik, bai. Bueno, itxaron, bukatu dugu ja idatziz hartutako guztia, bai? Bilduren galdera bat heldu egin zen, baina epetik kanpo. Horregatik ez dugu deialdian sartu, eta urrengo kontseilurako sartuko dugu. Enuen hori aipatzeko Bai, lasai. Nire aldetik bukatu dut, orain zuena da hitza, zeo zer esan nahi dozue. Ja, botatzen duzuela horren inguruan, bai. Galdera epez kanpo sartu genuen. Egia da baita ere, hilabete honetan epeak mugitu direla. Eta galdera epez kanpo sartu genuen, erakunde autonomo guztietan. Beste bi erakunde autonomoetan, galdera gai ordenean sartu da. Es un detallito, a veces estas cosas. Sin más, como comentario. Kasu honetan nahi baduzu, zehaztuko dut, gure idazkari anderea hor dago, Paula da, eta legea zorrotz begiratuta eta udalean galdetuta, egia da, asteazkenean gertatu izan balitz, hau da, bilera bihar izan balitz, epean sartzen zen, ohiko prozeduran. Epearen aldaketa prozedura administratibo zehatzarekin onartu zen, dekretu bidez jakinarazita orduan, hala da, urrengo maiatzekoan sartuko da, hau da, epez kanpo dago honetarako, baina epean dago urrengorako. Baina epean dago urrengorako, bai. Gero esango dugu beste gauza bat. Oraingo batzordea pizkat excepzionala da. Nik ez dut esaten egin duzuena legez kanpo dagoela. Nik esaten duana, gainontzeko erakunde autonomoetan, beste batera jokatu dutela, malgutasun puntu batekin. Soilik hori, bakoitzak egin dezake nahi duena. Eta legea dago, guztientzat araubide berdina. Hori da esaten duana. Beste galdera bat. Bai, hiru dauzkat. Galdera edo iradokizunak. Ederto, bota. Bueno, behin baino gehiagotan eskatu izan dugu musike barrin dauden barra horiek martxan jartzea. Barrak, musike barriko behian, badauz barra batzuk bere momentuan ia ez dakia lehiaketara aterat ziren, edo behintzat lehiaketa ateratzeko oinarriak egin ziren, behin baino gehiagotan eskatu izan dugu. Ni aspaldi negoen musika horri egan gabe, lehengunean jo nintzen, ya, como persona mayor a ver unos clásicos. Jende gutxi zegoen, baina kontzertuan nahiko ondo egon zan, nahiz eta laburra izan, baina horrelako ekitaldietarako taberna zerbitzu bat beharrezkoa da. Eta galdera da berriro aztertzea taberna zerbitzu hori martxan jartzea. Nola jarri lehiaketa publiko baten bitartez, elkarte batekin
akordio bat eginez, berdin zait, ekimen gizarte kohesioarekin lotutako ekimenan batekin eginez, bide asko on daitezke, baina gure ustez garrantzitsua da, horrelako ekitaldietarako. Hori da bat. Jasot, bai. Bestalde, antxineko akordio baten okerrez bagaude eta pixkat astuta daukagu baino hor dago, bazegoen akordio bat Jaurlaritzarekin okerrez bagado musika eskolen finantziazioaren inguruan, eta akordio horren arabera musika eskolen finantziazioa erenetan banatu genezake. Hau da, Jaurlaritzak finantziazioaren erena hartzen zuela bere esku, udalak beste erena hartzen zuela bere esku, eta erabiltzaileek beste erena hartzen zuen bere esku. Zein egoeran dago hori da galdera bat. Xabi badaki zen antzuna, zike, Xabi. Bai, zehaztu behar dizut, eta aipatu behar dut, orduko musika eskolako zuzendari zen Josein Llorentek. Josein Llorentek akordioa baino azaltzen zuen musika eskolaren bere proiektuan finantziazioa aurreikusten zuela 3 erenetan banatuta. Bai, eren bat Jaurlaritzak asumitzen zuen, eren bat Getxoko udalak asumitzen zuen, eta eren bat erabiltzaileek beraien diru sarrerekin. Araudi zorrotzera begiratuta ez dago akordiorik, ez dago hitzarmenik Jaurlaritzarekin. Jaurlaritzak dauka deialdi bat, diru laguntza deialdi bat, musika eskolentzat, eta musika eskolak, Getxoko musika eskolak, urtero egiten du deialdi horretan eskaera. Deialdi horrek zehazten du zenbat dirurekin laguntzen du Eusko Jaurlaritzak eskola ordu bakoitza, ikasle bakoitza, badauka tipologia bat, eta deialdi hau publikoa da, bai? Eta orduan Euskal Autonomia Erkidegoko musika eskola guztiak aurkezten dira deialdi horretara. Ondo diodan moduan, Josean Llorentek bere proiektuan, eta hala jarraitzeko asmoa dugu oraingoz behintzat, bai? Egin zuen aurreikuspenean, hori egin zuen, hau da, deialdi horren baldintzak ezagututa, finantziazioaren aurreikuspegia 3 erenetan banatu zuen. Hala ere argia adiraziko dut, hori ez dela ez derrigorrezkoa, ez guztiz bermagarria. Eta aipatuko ditut beste adibide batzuk, adibidez Donostiako musika eskolan, erabiltzaileek 20% jartzen dute, eta 80% Jaurlaritzak eta udalak. Orduan hori gehiago da diru laguntzak ematen duenaren arabera. Gaur-gaurkoz, azkenengo diru laguntzaren ebazpena jaso genuen 2023-2024 ikasturteari dagokiona, eta hor bai finantziazioa gutxi gora bera mantendu egiten da aurre ikusitako horretan. Baina argi adirazi nahi dudana da, ez dagoela hitzarmen sinaturik, ez bermerik, hori da urtero, eskaera egiten dugu, eta dauden eskolekin eta ikasleekin jasotzen den diru laguntzaren emaitza hala da. Aurre ikuspena berriro ere erenekin egina. Bale, alduzuenean bidali, zein da gaur egun daukagun horreka. Aber hori mantentzen den, ez den mantendu, ez den mantentzen, edo finantziazio horreka bat 3 alde horietan banatuta. Ondo iruditzen, oraintxe onartu dugun kontuen berri ematean, bai, musika eskolako kontu berri ematea barkatu onartu ez, batzordean handu dugu eta hor txostena bidali zaizue, hor jasotzen da aurreko urtean jaso dugun egon den kontu zehatza. Eta hor ja bai, sarrerak dira errealak. Bai, gogoratu guk aurre kontua egiten dugunean, egiten dugu estimazio bat, zenbat diru espero dugun jasoko dugula Jaurlaritzatik musika eskolaren esparruan. Orduan, hor datuak badaude, eta bestela, dena dela, ez daukate arazorik ondo ikusten baldin bada, esateko, gaur egun finantziazioa 100%, hainbeste udalak, hainbeste diru sarrerak eta hainbeste Jaurlaritzak. Bai, ondo ez dago arazorik bidaltzeko aparte. Baina da, esateko, jadanik informazio hori nahi baduzue bilatu, eskura daukazuela. Bale, eta azken kontua, lehen erdibrometan egin dut, baina ez da broma. Azten baldin bagara pentsaten eta irisgarritasunaren inguruan aritu garela, diseinu grafikoan ere badauz irisgarritasun eredu batzuk, eta badauz irisgarritasun gutxieneko batzuk, orduan kontuan hartuta baita ere zein dan getxostarren adin maila, eskatuko genuke kulturretxean aztertzea noraino komunikazioan ere, kanpo komunikazioan ere irisgarritasuna
aintzat hartu daiteken. Claro, lehen aipatu dirazu mobilean, ez da, baina hor sartzen da baita ere edizgarritasuna eta arrakala teknologikoaren kontua. Orduan, soilik esatzen dugu horren inguruko hausnarketa bat, ikusteko ber, orrialde bat gehiago jarri ezakegu, testu gutxiago, argazki txikiagoak, edo dena delakoa, edo beste eredu batzuk egin, baina, bueno, nik oraindik irakurtzen ditut, baina beste batzuk ez. Bai. Lortu dudalako informazioa, lehen galdetu duzu deialdiak zergatik telematikoak egiten diren, eta orduan zehazki galdetu nahi nuen eta galdera bideratu dut, diru laguntzen ordenantza zaharrean oinarrituta daude deialdi hauek denak, bai? Fiskalizatzera bidali genituen ordenantza zaharra oraindik indarrean zegoenan. Eta ordenantza zaharrean, edo ez eguneratuan, guretzat kultur helburuetarako deialdi eta diru laguntzak bakarrik telematikoki egin zitezken. Egia da, onartuta dagoen eta jadenik indarrean dagoen ordenantza berrian, onartu dela pertsona fizikoen hori. Orduan, urrengo deialdietarako, hau da, iruditu zait garrantzitsua ez dela adieraztea, ordenantzan ja onartuta dago, ja aplikatu dezakegu, eta orduan aztertuko dugu dudarik gabe. Baina ez ordenantza zaharra legez kanpokoa zen, behin da berriro salatu genuen bezala eta horregaitik aldatu egin zen. Bueno, horregatik esaten dut, zure eskaera bideratuta ondo bidean kontuan izango dugula eta aldatuko dela. No tenía el micrófono.